Iepa lagunok, gaixo, hemen gaude, Atazan, Imozko bailara berriz, eta 80 biztanle ditu, gutxi gora bera. Eta orain, Elizara goaz. Goazen. Hemen daude herrien arteko txendak eta herriko frontoia. Herriko frontoia hementxe. Hau da Elizerako bidea. Bai, iloko gea. Bide zarretik, eskaiera zarretatik. Hemendik ilotzen da. Apezetxea eta Eliza bik bata bestean kontra daude. Hau da, apezetxeko sarrera eta Elizekoa. San Esteban parrokian gaude, uste, garai batean erdiarokoa izan behar zen, baita ere gehiena Amerikarren mendekoa, gutxi gara gotikoa. Gero ja egin zuten 17. mendean, 18. mendean, reforma orokorra eta hau bakarrik gelditu da iaia, antzinakoa. Bai ederra, politikoa, bere izarrakin, bere dibukin, oso ederra. Erretabloa una da, 16. mendekoa. Hau da, hau mantendu zen baita ere, 16. mendeko erretablo eder bat, eta ikusten da. Erdi-erdian San Esteban dago, bertako zaindaria, San Esteban dugu bertako zaindaria. Bere ezkerretara, gure perspektibatik, gure ikuspegitik, San Gregorio, aita santua. Eta eskubita San Agustin dago. Gauza bitxia da, hemen ondo-ondoan dagoen erason, gauza bera dagoela. Eta gutxo gora bera garaikideak dira, hau pixka zarragoa, baina edozein kasutan San Gregorio eta San Agustin, Eliz gurasoetakoak. San Gregorio aita santua izan duzan, San Gregorio handia, San Gregorio magno. Eta San Agustin baita ere izan duzan Eliz guraso oso importante bat. Afrikako iparraldekoa, hain zuzen ere. Eta gero hemen behian ditugu beste bi santa askotan agertzen direnak, eta dira Santa Barbara, bere dorrearekin eta batez ere trumoiak eta ekaitzak eta daudenean berari eskatzen zaio laguntza, eta bestetik Santa Catalina, Alejandriakoa. Santa Catalina Alejandriakoa, beste santa ezagun bat. Gero hemen aldarearen azken, San Pedro eta San Pablo daude, eta goian, bileretan bezala, Jesus gurutzean, Ama Virginia eta San Juan. Eta pixkat gertutik ere ikusiko ditugu hemengo figuratxo hauek. Daude lau evangelistak. Hau da, hemen dugu San Juan arranoarekin, hemen dugu San Lukas zezenarekin, hemen lehen esan dedan bezala San Pedro eta San Pablo, hemen San Marcos, San Marcos Lehoiarekin, eta San Mateo aingerutxoarekin. Batzutan agertzen da ume txiki batekin, eta bestetan aingerutxo batekin. Baina betire, horiek dira hemen agertzen zaizkigunak. Hemen ere gurutze bat, badago, oso politia, hemen 8. mendekoa, egurrezkoa, sakristin dagoena. Beste gurutze modernago bat. Beste gurutze moderno hau, normalen Trinidaderata eramaten dena. Ikabixatzeko, ostira santun. Bai hori da, etzen jotzen ezkilik, ostira santutan da horrekin itezen. Hemen orain Elizain behar ditugu, Elizain behar da pintatu. Eta orduan horregatik andamioa jarrita dago, urrengo txandan, espero dugu pintatua izatea. Hor ere zea dago,
konfesionario zar bat, baina betire hause da eliza. Hemen kanpandorrean gaude, hemen daude bi ezkilak, eta lehengo erleju zarra. Gauza zoragarrik izaten ziren. Da, 1914 construido Jeregi de Betelu, año de 1914, lehenengo mundu gerra. Beraz, hause da, garai hartako Beteluko Jeregik egindako erlejua dugu. Hemen, bitxikeri bezala, lehengo apezak, Don Jose Mariak hemen zabaltzen zuen arropa. Hemen dau bere zeak, arropa zabaltzen zuen toki, Ere, oin dela 15 bat urte arte, bere egondu zen. Siendo abad Don Juan, no sé qué, Severino de Goldaratz. Eta hemen jartzen ditu zein zen alkatea, eta no sé qué, Josefa de Jarregi, y Bernardo de ez dakizer, nolako zeak. Hemen autobia bisten da, baita ere, autobia ikusten da, bertatik. Latasako kanpandor. Ba, hemen ikusten da Elize. Erretabloa eta espero dugu urrengo aldin jatana pintatu egotea. Eta hor atzean, atea, bataio pontea eta atea. Eta berez sarrera dauka Elizek zuzena apezetxera. Apeza bertatik sartzen zen, kanporatea gabe, sarrera zeugan Eliza askotan, oandik badaude olako sarrerak. Zuzenean, apezetxetik, zehara, Elizera. Eta hor, bataio pontea. Herritik, apezetxera aiatzego, kotxen sekuleko aldapa dau, izugarrizkoa. Eta hemendik aiatzen da apezetxera. Eta behin, Kepa Eze Olaza, Don Jose Maria bisitatzera etorri zelarik, edo paper batzuk ekartzera, kotxean eskufrenoa ez zuen ongi jarri, eta atzeraino joan zitzaion kotxea aldapa hontatik bera. Hau da Elize, eta ikusten da herria hor, frontoia, baita ere ikusten da plaza olako trenaren geltokia, eta autobia, bertan dago. Autobia. Teiatua oindala 2 urte berritu zen, eta oan ja salbu dago, Elize. Bai, dorrearen beste ikuspegi bat. Atzetik ikusten da, dorrea oain berritua, baina ikusten da. Eta apezetxea Elizan kontra, paita konpartituz. Kanpo santura jatzeko ere, bada aldapa pixkat. Eta hementxe, kanpo santua. Goien, kaskoan, Goldaratz bistan dagola. Eta hemen dago, kanpo santua. Eta bertan daude hildakoak. Lengo zehazar bat. Eta hor goien ere ikusten dira. Piztu zaigu gure jauna, piztu salbatzeko, guk ere piztuko gara, betiko. Tienes que limpiarse. Bueno, agunok. Aio. Bagoaz. Eta beste bat arte. Beste bat arte. Beste herria. Habéis oído.